Katalunia eta Euskal Herria, Espainia eta Frantziarekiko, Flandria Belgikarekiko, Eskozia eta Ipar Irlanda Erresuma Batuarekiko, Faroe Uharteak eta Groenlandia Danimarkarekiko, konturatuko zineten, subiranotasun gatazkak bizi dituzten Europako herrialdeak aipatu ditugun guztiak. Eta horixe da gainera, gaur Eusko Ikaskuntzatik proposatuko diguten gaia. Egin berri dute, gai honi buruzko jardunaldia Donostiako Miramar Jauregian, eta antolaketan Eusko Ikaskuntza eta Kataluniako Institut de Estudis Catalans Arantxartza. Bai, eta hor aurkeztu dute lurralde gatazka konpontzeko oinarrien dokumentuaren azken bertsioa. Eta hor bildu dituzte gizarte zibilaren ekarpenak ere, baina irati azkue hau lehenago hasitako prozesua da, ezta? 2019 urtean abiatu zuen Eusko Ikaskuntzak Europako subiranotasun gatazkei buruzko programa. Lehenengo 2 urtetan, Institut de Estudis Catalansekoekin elkarlanean eta 11 nazioarteko eragile eta adituren ekarpenekin, Europako esparruan eragin zezakeen oinarrizko protokolo bat zedarritu zen. Orain gorronka berriz, adostasunetan eta kontsentsuetan oinarrituko den marko bat eraikitzea da, eta hau Europa mailan zabaltzea. Gai horren inguruan solasteko gonbidatu ditugu gurean Zelai Nikolas, Eusko Ikaskuntzako kidea eta Eusko Legebiltzarreko legelaria, eta Mario Zubiaga, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea. Egunon bioi. Egunon. Europako herrialdeetan gertatzen diren subiranotasun gatazkei buruzko dokumentua lantzen aritu zarete, baina has gaitezen hasieratik. Nola definituko zenukete subiranotasun gatazka? Mario, Zelai, nork hasi nahi du? Ez da erresa, ez izenburua, eta ez da ere edukiz hornitzea izenburu hori, ezta. Eta batez ere niko azpimarratuko nahiko nuke ze punturaino lortu den adostasun oso nahiko zabala definizio horren inguruan. Azken finean auzolan akademiko baten emaitza da proiektu hau, eta benetan esango nuke harritzekoa dana eta unibertsitatea zertxo ezagututa harritzekoa dana da 70 piko persona akademiatik datozenak gutxi asko ados egotea horrelako definizio batean. Eta irakurriko dizut, estatuaz azpiko erkidego politiko bateko herritarren zati handi batek, bere estatus politikoa askatasunez eta demokratikoki erabakitzeko gaitasuna, estatus subirano bihurtzeko aukera barne, gauzatu ezin ahal izateagatik sortzen diren liskarrak. Hori izango litzateke definizioa. Nik azpimarratuko nituzke ideia pare bat. Bai, lagundu gaitzazu, bai. Lurraldea dagoela jokoan, subiranotasuna dagoela jokoan, eta aitzatespen edo rekonozimendu edo nortasun edo identitateen rekonozimendu utzetik haratago doazen gatazkak direla, eta baita ere autogobernu erreibindikazio arruntietatik haratago doazen gatazkak direla. Horrez ere esan nahi du, bazkenean, komunitate politiko bateko, subestata baden edo esatuazpiko komunitate politiko bateko herritarren zati esangurasu batek erabaki nahi baldin badu, zein da komunitate horren estatus politikoa, eskakizun edo erreibindikazio horrek biderik ez duenean topatzen, bide adostu arauturik ez duenean topatzen, orduan sortzen diren gatazkak izango lirateke. Definizio horretara adostasun maila horrekin iritsi izanagatik, behar izan edo premia baterik abiatu zala guztia martxan jartzea, ez da? Guak aztertu genituen kasuak, egina izan genuen azterketa empiriko bat, ez? Badira lurralde gatazkak, bai Europan eta bai munduan zehar. Eta haien ezaugarrietatik ondorioztatu ditugu gero Mariok irakurri duen definizio hori. Eta hor badira adibide batzuk, ez? Katalunia eta Euskal Herritik hasi gaitezke, gu izan garelako ikerketa honen sustatzaileak, nolabait esateko. Eta hemen badago elementu bat partekatzen dutenak, eta da, naiz eta auzi diferenteak dira, eta berezitasunak izan, baina bada elementu bat partekatzen dutenak, eta da, Espainiako estatok ez diela aitortzen beraien etorkizun politikoa modu askean eta modu demokratikoan erabakitzeko eskubide hori. Erabakitzeko eskubidea ez dago aitortuta. Eta horrek eramaten du, estatus politikoaren inguruko erreferenduna debekatua izatea, eta gainera referendunak antolatzea ere delitua izatea. Horrek zer esaten du, askotan aipatzen da ez, arazoa, euskaldunen arazoa edo katalanen arazoa, hemen ikusten da, kasu honetan, Espainiak arazoa duela, arazo demokratikoa duela, berak ez duelako biderik eskaintzen, definizioan azaltzen den bezala, gatazka hauek, edo auzi hauek, edo aldarrikapen hauek, bide
arautu eta demokratikoetatik bideratzeko. Badira beste kasu batzuk, esate baterako oso interesgarriak dira Eskozia eta Ipar Irlandakoak, berezitasun badaukate Euskal Herriko eta Kataluniarekin konparatuz, eta dan badagoela arautua. Legitimitate demokratikoaren baldintza, gero aukera izaten baldin badugu zehazteko zeintzuk direnez, guk planteatzen ditugun oinarriak, bat da legitimitate demokratikoa bideratzeko baldintza batzuk eskaini behar dituztela estatuek. Eta baldintza demokratiko horiek lege oinarri argi batean ezarri egin behar direla. Irlandaren kasuan, 98ko bake itunetan, Stormoneko akordioetan, lortu egin zana izan zen, hain zuzen ere, arautzea, Ipar Irlandak egoki iruditzen zitzaionean, erreferendum bitartez, erabaki ahal izango zuela, Hego Irlandarekin batzea. Eta baldintza demokratiko horiek ezarri egin zirenean, bideratu zen, hain odoltzu eta hainbeste urtez iraun egin zuen gatazka armatu bat, Eta Erresuma Batuan Eskoziaren kasu ere badaukagu. Ura oso desberdina Ipar Irlandarekiko. Eskozian berriz, badakigu 2014an erreferendum bat egin zutela, eta horretarako ere lortu zuten lege oinarri argi hori. Lortu zuten Eskoziako parlamentuak bereganatzea independentzian erreferendumak egiteko eskumena. Bai deitzeko erreferendum hori eta bai antolatzeko. Badakigu, Kola Sturgenek esan duelako 2023an urrengo erreferendum bat egin nahi dutela, eta ez dakiguna da lege oinarri argi hori bere horretan mantentzen dan, eta Eskoziako parlamentuak aukera izango ote duen berriro erreferenduma deitzeko eta erreferendum hori antolatzeko. Eskozian ez da gatazka asmaturik gertatu, hain zuzen ere bideratzeko aukera egondalako. Eta ez luzatzearren, kasu asko dauzelako munduan, baina beste adibide interesgarri bat da Danimarka eta Faroe Uhartea eta Groenlandiaren kasua, ez? Eta kasu honetan ere, Danimarkak aitortu egin dien estatus politikoan berariaz jasotzen du lurralde hauek bere etorkizun politikoa erreferendum bitartez erabaki ahal izango dutela. Orduan, haietan guztietan bideratzea gatazkarik sortu gabe edo gatazka egonda bideratu egin duena egoera, izan da, arau bat egondala baldintza demokratikoak ezarri egin direla. Gatazka hauen aurrean planteatzen dana beti muga bezala da lurraldearen batasuna, ez? Lurraldearen osotasuna ezin dela ikutu, eta hori nazioarteko printzipio dogma bezala planteatzen da, baina gero praktikak, eta hain zuzen ere gertatu diren kasuak eta horien inguruan egindan irtenbide juridikoa eta konpondu egin dituenak auziak erakutsi digute lurralde batasuna estatuena bada printzipio bat nazioartean errespetatu behar dena, jakina estatu bakoitzak bere lurra du eta Errusiak egin duena beste estatu baten mugak urratzea, hori nazioartean ez da onartzen, ez da onargarria. Baina, printzipio hori, gure ustez, ustargarria da, eta ala izan behar du gainera beste printzipio batzuekin, eta besteak beste da printzipio demokratikoarekin. Etor batez ere, abiatzen garela hutsune kontzeptual batetik edo. Eta da, demokraziak mugen edo fronteren mugarritzean edo zedarritzearen inguruan daukan txunea edo zulo beltza. Badirudi dena erabaki daitekeela demokratikoki. Momentu honetan ja abanguardian, eskubide eta askatasunen abanguardian, genero autodeterminazioa aipatzen da muturreko autodeterminazio eskubide bezala, eta hain gauza xinplea, mugak nu jarri, fronterak nundik eta noraino zehazten diren, hori badirudi dagoela erabaki demokratikotik kanpo, ezta? Eta hor dagoen horri batean hutsune oso larri bat, ez dala gaurkoa, liskar hauek aspalditik datoz, mantendu dira Europan eta munduan, finean subiranotasunaren gaia erdigunean dago botere politikoaren inguruko eztabaida guztietan, nork agintzen duen non eta noren gainean, eta printzipioak badaude, eta Europan badauzago printzipioak, gero igual pixat ikusiko ditugu batzuk, baina ez ditugu prozedurak, printzipio horien araberako prozedurak.
eta prozedurak badakigu ez direla ez zailak direla, baina jakitun gara gutxinik Europak eskaini beharko lukela olako marko orokor bat, argitasun marko orokor bat. Prozedura bat azkenean eskaini beharko lukela olako liskarrak konpontzeko. Eta hortan Europa izan daitekeela neurri batean itsasargi mundu mailan horrelako gatazkak sortzen direnean, badago nolabaiteko erantzukizun global bat Europari dagokionean, horrelako sunatosun gatazkak modu baketsuan, eta modu arautuan, eta albaldin bada adostuan konpontzeko. Eta horregatik Europari egiten diogun deia da, neurri batean, aintzat hartu dezala, bere balio sistema zein da, bere balio europarrak zeintzu diren, eta bat egiten duzu printzipio hauekin, ez da? Asmoa duzu horiek defendatzeko muturreraino. Ezarri zazu prozedura arautu bat eta justua parte guztientzako, justua izateko moduan, olako gatazkak konpontzeko. Batez ere gainera, kontziente garelako askotan Europak horrako gatazken aurrean esaten duena ez dela egia. Zer esaten du? Barne gatazkak dira. Espainiak barne gatazka badu, ezakin hor barne gatazka badu, Frantzia barne gatazka badu, horiek ez dira Europako gatazkak, ez da? Eta nik uste, Ukrainiako gaiak ere erakutsi digu, gaur egun oso zaila dela beriztea, zer dan barne gatazka bat eta zer dan kanpo gatazka bat. Eta gainera, askotan, barne gatazkak direnak, edo barne gatazka bezala sortu direnak oso errex bihurtzen direla kanpo gatazka. Hortaz, ez ikusiarena ezin du Europak egin horlako gaietan, eta ezin duna egin gainera da, pentsatu, gauza konpontzen direla, edo liskarrak edo gatazkak konpontzen direla, lehertu eta gero. Gatazkak balin bada prebenitu egin behar dira. Aurre ikusi eta baldintzak eta araua jarri horiek gerta ez daitezen. Hori entzun eta uneotan ezinbestean datorkigu burura Errusia eta Ukrainaren arteko gatazka. Badakigu momentu honetan Europa Ukrainara begira dagoela, baina etorkizuna ez da bakarrik ze punturaino askatzen garen Errusiaren gandik, edo ze punturaino defendatu behar den hau beste, baizik eta barnean ere nola antolatzen dugun gure burua. Nazio estatuak dira egitate edo realidade bakarrak, edo nazio estatuen barruan badaude komunitate politiko batzuk agian eraien esparru soberanoak rebindikatzen dituztenak, eta hoien rebindikazio justuak asetu behar dit. Bai egia da, eta azpimarratzekoa, gobernantza ereduek badutela ez da, zer esanik, prozesu honetan guztian, muga izaten jarraitzen dutela, adostasunetara iristeko ere, eta, argi geratu dena da, eta zuek aipatu dezue, Europako Batasunean, prozedura arautu bat sortu behar dela ez da, guztiek aukera berdintasunetik abiatu nahi bada demokratikoki, bidea hau behintzat. Aurreratu zara, Mario, lurralde gatazka bati irtenbide demokratiko bat eman nahi horretan, hainbat printzipio edo balio ez da, izan behar ditugula oinarrian guztiok, eskutik helduta abiatuko ditugunak, eta hoiek ere zedarritzen nahikoa zaila izan daiteke ez da. Gatazka hauen aurrean planteatzen dana beti muga bezala da lurraldearen batasuna, ez? Estatu bakoitzak bere lurra du, baina printzipio hori, gure ustez, uztargarria da, eta ala izan behar du gainera beste printzipio batzuekin, eta besteak beste da printzipio demokratikoarekin. Orduan, printzipio demokratikoak zer esaten du, lurralde batasuna nazioarteko printzipio bezala erabiltzen dela estatuen arteko harremanetan. Baina estatu barruko harremanetan, bi eskubide edo bi printzipio talka egiten dutenean elkarrekin, egin behar dena da, neurtu, zeini eman garrantzi handiagoa. Eta gaur egun, onartu egiten da, are gehiago Kanadak eman zuenetik Quebecen independentziaren galdeketan, horren inguruan eman zuen, auzitegi gorenak eman zuenean irizpena, horren famatu izan zen, 1988an, hortik sortzen den doktrinan, argi eta garbi esaten da, auzi bat dagoenean, eta gehiengon zabal batek esaten duenean, gai baten inguruan hitz egin nahi duela, edo bere borondatea adierazin nahi duela, borondate horri bide eman behar zaiola. Beraz, lurralde batasuna estatu batena ez da muga, printzipio demokratikoarentzako, eta printzipio demokratikoarekin uztartu egin behar da. Hori izango litzateke bat. Bestea, da zuzenbide estatua, ere askotan entzun dugu, batez be Kataluniako auzian, ez? Zuzenbidea estatuen kontra egiten ari dira, baina zer da zuzenbide estatua? Eta luze jo dezakegu printzipio hori azaltzen, baina zuzenbide estatua sortzen da, egia da, iraultza liberalekin, baina sortzen da boterea mugatzeko. Hau da, botereak ezin duela egin nahi duena, baizik eta eskubideak murriztu egiten dituenean, egin behar duela legeari jarraituz. Eta giza eskubideak errespetatu egin behar dituela. Bestela, frankismoan edo diktaduretan ere legea badago,
eta lege hori ez da zilegia. Beraz, gaur egun nazioartean indarrean dagoen zuzenbide estatua eta Europak defendatzen duen zuzenbide estatua da giza eskubideak errespetatzen dituena, giza eskubideak garatzen uzten duena, eta prozedurak eskaintzen dituela zilegitasuna duen edozein gairi, ez? Beraz, zilegitasunez aurkezten baldin bada eskaera bat, kasu honetan estatus politikoaren inguruan adierazi nahi izatea demokratikoki, horri ezin zaio mugari jarri, hori ez da zuzenbide estatua. Hori guk batzutan esaten duguna da legeak inposatutako zuzenbidea dela, baina hori ez da zuzenbide estatua. Hau guztia hasieran esan dugun bezala, Miramar Jauregian egindako jardunaldian landu dute, martxoaren 21 egindako jardunaldian, Eusko Ikaskuntzak eta Institut d'Estudis Catalans elkarrekin zirela eta jendetza bildu zen gainera jardunaldi horretara. Mario Zubiaga, EHUko irakaslea, eta Zelai Nikolas, Legebiltzarreko legelariarekin ari gara Eusko Ikaskuntzak proposaturiko gaiari buruz, eta Europako subiranotasun gatazken inguruan osatu duten dokumentu bateratuaz. Hurrengo helburua zein da? Barne mailan erantzun eta soluzio edo konponbide demokratikoen aldeko guztiak biltzea, guztiak abertzale izan, ez izan, soberanista izan, ez izan, independentista izan, ez izan, hori estatu mailan. Eta Europa mailan, berdin, herri desberdinetan eta demanda edo reivindikazio berdina dituzten herri desberdinetan eta haratago, ze badauzkagu ere harremanak, beste nolabait esparru soziopolitiko eta akademikoekin, gai hauek edo bereziki arazo hauek ez dituztenak, ikuspegi demokratiko batetik olako gaiak konpondu nahi dituztenak ere biltzea Europa mailan. Eta gero noski erakundetara heltzea. Ez da bakarrik adostasun teoriko bat lortzea gure helburua, baizik eta Europako erakundeetan argitasun marko hori aintzat hartzea eta modu batera edo bestera lege bilakatzea. Bide honek zabalduko ditu ate batzuk, izango du oihartzunik? Esate baterako kofoen eztabaidan, Europako eztabaida horretan, gai hau izan da gehien estimatua izan den gai bat, eztabaidan sartzeko, agendan sartzeko. Guk uste dugu itxaropenez begiratu behar delako zuzen ere bide hori dagolako, eta ez dagolako beste biderik. Bestea da realpolitik, ikusten ari garena, eta hor interes geoestrategikoak eta interes politiko eta ekonomikoak nagusitzen dira herritarron borondateen gainetik, hau da, ez dira demokratikoak. Orduan, Europa demokratiko bat nahi baldin badugu, eta gu horren alde egiten dugu, ez dago beste biderik. Beraz, luzea izango da, pazientzia eskatuko du, baina aldi berean bidea balio aldigu guk denok, konponbidearen alde gauden guztion artean agendak partekatzeko eta bidea partekatzeko. Eta gainera gaurkotasuna handiko gaia da. Ukrainiako gatazkan horri batean barne dimensio bat badago, eta hor barruan dauden lurraldeen eskakizunak edo antolaketak ere zirelako ondo konpondu, seguramente bilakatu da estatuen arteko gatazka bat. Eta Sahara zuzenean lotuta. Herri bati nola eman bertzaion ahotsa, Zelaik aipatzen zuen realpolitik horren gainetik, eta interes geoestrategiko, energetiko, ekonomiko guztien gainetik nola bideratu behar da azken finean herrien nahia. Nik labur bilduz esango nuke azkenean gure lana dela esamolde klasiko bati buelta ematea eta beste modu batean ulertzea. Eta da oin arte olako gatazketan beti esan ohi da legea dela bide bakarra. Da alde batek ezartzen duen eta inposatzen duen legea da bide bakarra. Eta gure planteamendua justo kontrakoa izango litzateke esatea bidea da lege bakarra. Bide adostua, arautua, bermeduna. Mario Zubiaga, Zelai Nikolas, hausnarketa noraino eramaten duzuen eta nola, joango gara kontatzen, baina gaurkoa hemen utziko dugu. Eskerrik asko bioi. Mi esker zuei. Eskerrik asko.